Baina ni lezo, beren minetarako da burdinen biarritzeko eta urte bala zaune ziren golak gero errotara konvertidu ziren. Zanen, horroroan, etxezan horrorako anegon zan, errota ondiet digaen hauen, ez dut laga jeusitz ez dut naben, baina be ikusten dira restoak, presa bat dagoen, hor dago, aresti ondibe dago, horre, kanposan duen bekalde zen, bizkizien arestirik ondizien teiko dago, ez dut begin dago presa bat. Oso politze da ikusteko, atzalda batean joan da ikusteko hori, eta arena hormako arrizitu naben ikusten da zelan diezen horrek, urtetan dagoen, burdini urtetan zuen eskorrizeko arrizik ingin dira bat presia. Horren norki ikusten da restoak, nik hori erreka hori oinez erreka barronki baten nago izaten egin egot. Eta gero honek errotak. Horren, arratzu errotan, nik ez dut egon zela epokaren bat, ez dut hori dut egin, etxebena horre burdini igual mineraletik edo neukentzeu, eukiban formatiz, martillo piloi eukiban beren auskoana hori izen duen ikustu da gero errein zen, gero useuen lasarri moduen da gero errota bat eukiban bi harrigaz, dana desmantel eta dau, oso politxizingo zana manteni dutie